Espero que hayan tomado. Espero dut kafe bikoitza hartu izana eta ikusiko zenutenez nahiko humila da gure konferentziaren izenburua, ez da norantz doa gizateria. Horrek historio bat gogorarazten dit. Neska bat marrazen ari da eta ama gerturatzen zaio eta ama galdetzen dio: "Aizu, zer ari zara marrazten?" Eta neskak esaten dio: "Jainkoa marrazten ari naiz." "Nola marraztuko duzu ba jainkoa inork ez badakin nolakoa den?" Eta neskak dio: "Ba, 5 minutu barru jakin duten nolakoa den." Gutako batzuk kezkatuta gaude hezkuntza politikei buruz. Uste dugu politika guztien ardatza izan beharko luketela. Eta azkarrago pentsatu behar dugu, gehiago pentsatu behar dugu eta elkarrekin pentsatu beharra dugu. Zergatik? Arazoak oso konplexuak direlako eta arazo horiei aurre egin behar diegulako. Heraklito filosofoak esaldi bat esan zuen behin eta uste dut horri buruz meditatu beharko genukela. Ez baduzu ezagutzen imagina ezina, ez duzu ikusiko etortzen denean. Hau da, ez bazaude prest, pentsa ezina jasotzeko ez duzu errekonozituko. Beraz, non gaudegu? Hezkuntzaren ikuspuntutik beti arazo bat topatzen dugu. Mundu guztia hezkuntza alarma egoeran dago, inork ez dakielako zer egin behar dugun une honetan. Ni 5 urte aritu nintzen, El Bosque Pedagogiko libururako ikertzen, eta ikusi nuen munduak zalantza asko dituela hezkuntzari buruz. Zalantza ditu bai, baina azkarekin behar du. Beraz, bi egoera horiek kontrakoak dira, erabaki bat hartu behar dugu. Ea, aurre ikus dezakegun mundurako prestatu behar dugun gure burua, edo desira dezakegun mundu horretarako. Aurre ikus daiteken horretarako prestatzen bagara, kontserbatzaile izango gara. Baina desio dugun mundurako prestatzen bagara, gure ikasleak ez ditzakegu. Baina oreka hori beti nahiko desegonkorra da. Etorkizuneko bi ikuspegi daude. Alde batetik bukamundua eta bestetik singulartasuna. Zer da bukamundua? Eredu hau, estatu batuetako ejertzitu armada hasi zen hau ikertzen. Estatu batuetako ikerketen zati handi bat finantzatzen duelako armadak. Eta zera topatu zuen. Elementu hauek, lau elementu hauek izango ditugula etorkizunean. Aldakortasuna, aldaketen bizkortasuna, ziurgabetasuna, hau da ez dakigula zeintzuk izango diren gu egiten ari garen gauzen efektuak, konplexutasuna, hau da hainbat kausaren interakzioa edo harremana, eta azkenik ambiguotasuna, egoera zehazteko edo ulertzeko zailtasuna. Hori da etorkizuneko ikuspegietako bat. Bestea singulartasuna da. Zer esan nahi du honek? Hau oso aurreratua dago estatu batuetan, guk transhumanismo deitzen diogu Europan. Zer gertatuko da 4 teknologia hauen konfueltziarekin? Oso disruptiboak dira. Eta hauek dira, nanoteknologia, ingeniaritza genetikoa, neurozientzia eta adimen artifiziala. Eta 40. urterako edo apur bat lehenago, esan ziguten aldaketa bat egongo zela giza espezian. Duela 20 urte edo esan zuen teknologo batek, kategoria altuko batek, Rui Gurbeil du izena, eta guk pentsatu genuen fantasiazkoa zela eta ez genuen serio hartu. Gaur egun Googleko ikerlari zuzendaria da eta gauzak serio hartu behar ditugu, duen diru kopuruagatik noski. Eta jende oso azkarra delako. Beraz, badirudi aldaketa oso sakonak, oso erradikalak izango ditugula etorkizunean. Baina mundua hain alda aurre ikusi ezina. Bi puntu ditugu pentsatzeko gauzak aurre ikus daitezkela, lehenengoa Voltaireren esaldi badan, nik askotan errepikatzen dut, historia ez da inoiz errepikatzen,
baina gizakiok beti. Beraz, gu azken emaitzara joan ez gero, bai, aldaketa asko egongo dira, baina kausa horiek, aldaketa hori, sortzen duten kausa horiek ikusiz gero, ikusiko dugu oso monotonoak garela. Duela gutxi, telebistan, bi dokumental ikusi nituen. Batean, Ukrainiako hiri baten irudiak ziren, gerran zehar, eta horren ondoren jarri zituzten irudiak, gerra, Espainiako Gerra Zibilan Malagara egindako ihesaldiaren irudiak izan ziren. Irudiak noski desberdinak ziren, arropak desberdinak ziren, maletak eta alakoak desberdinak ziren, baina fenomenoa berdin-berdina zen. Pertsonak beldur ziren, beldur berdina zuten, irtenbide bat nahi zuten, eta hori berdin-berdina zen. Beste testua, beste esaldia Roy Dalioren da. Finantzeroa da. Eta sekulako fortuna egin du etorkizunarekin merkataritza eginez. Eta zera esaten zuen Roy Dalioek. Gure bizitzan ikusiko ditugun gauzak lehen ikusi gabekoak dira. Baina historian zehar garai edo aldi handiak hartzen dituzunean ikus dezakezu zikloak nahiko erraz errepikatzen direla. Beraz, teknologia berri bat sortu den bakoitzean, lan batzuk galdu egin dira, eta beste enplegu batzuk sortu dira. Eta tartean egon diren pertsona horiek arazo asko izan dituzte, ez zutelako orekatuta, ez zutelako haiek ikasitako lanean aritu, eta ez zituzten teknologia berriak ikasi. Beraz, guretzako utxune hori larria da. Zer egin dezakegu trantsizio aldi horiekin? Gainera kontuan izan da, teknologiak askoz bizkorrago aldatuko direla gaur egun. Beraz, trantsizio aldi horiek errepikatu egingo dira, baita bizitzan zehar, baliteke pertsona bat, trantsizio garai horietatik sartu eta irten egoteaz badugu behar bezala prestatzen. Hemianopsia gaixotasun bat da, eta ikuseremuaren erdia ikustea eragozten digu. Erdi bat ikusezake, baina bestea ez. Uste dut gaixotasun hau izan dezakegula inguruan dugun mundua erreparatzean. Bi alderdi edo bizalde ditugulako. Aldi batetik alderdi teknologikoa eta bestea alderdi soziala. Hau oso larria da. Adibidea jarriko dizuet. Adimen artifizialari buruz hitz egiten dugunean, iruditzen zaigu adimen artifizialari beldur diogula, ez dakigula zer egingo duen, badirudi adimen artifiziala izaki autonomo bat dela eta bere kabuz funtzionatzen duela, bere erabakiak hartzen dituela, eta erabaki horiek ezarriko dizkigula, baina hori ez da ala, adimen artifiziala tresna bada, eta beraz tresna hori deskonektatu dezakegu. Beraz, adimen artifiziala hartzen badugu gauzen erantzuletzat, beste zatiaren, beste alderdiaren erantzukizuna alde batera uzten dugu, da, adimen artifiziala kontrolatzen duten pertsonen erantzukizun hori. Beraz, mundu guztiari erantzukizunak entzen diogu. Adimen artifizialak ez du ezer egiten. Guk, hau da, adimen artifiziala erabiltzen dugun gizakiok nahi duguna egiten du. GPT, ChatGPT teknologia liluragarria. ChatGPT, esan edu generatib, baina garrantzitsuna P da, pre-training, alde zorretik entrenatutakoa. Horrela entrenatzen direko sistema hauek. Eta beraz, entrenatzen ditugunean, adimen artifizialari esaten diogu, zer ari den ondo egiten eta zer gaizki, sariak ematen dizkiogu. Eta gauza baterako edo beste baterako presta dezaket. Bai, noski, sistema kombinatorio oso indartsuak ditu, baina garrantzitsuena da nola bideratzen dudan adimen artifizial hori, eta nola ematen dizkidan sariak gauza bat errepikatzeko edo ez, eta hor dator gizakiaren osagaia.
Beraz, bi alderdi hauek ikusi behar ditugu, ez dago adimen artifizialik, baizik eta adimen artifizialaren sistema, gehi gizakiaren sistema. Eta osotasun horri erreparatu behar diogu. Horretarako hori ezi behar dugulako. Ez ditugu pertsonak ezi behar adimen artifizialeko sistemak erabiltzeko, baizik eta zer pertsona motak nahi dugun adimen artifiziala erabiltzea. Beraz, profesional mota jakin bat sortzen ari gara. Hau da, bi gauza horiek egitean nahi dugun profesionalak sistemak erabili behar dituzte, eta sozialki erabilgarria den modu batean erabili behar dituzte. Guztiontzat onuragarria izan dadin. Profesional horiek bilatu behar ditugu eta profesional horiek prestatu behar ditugu. Alderdi teknologikoan sartuko gara orain. Zer ikus dezakegu, zer aurre ikus dezakegu. Historian zehar, lau puntu beti izan ditugu bertan. Alde batetik, lehenengoa, energia kontsumoa etengabea izan da, etengabea handitu da. Prehistoriako gure arbasoek kaloriatan berdinduz energia guztia, kontsumitzen den energia guztia. Ez dugu Juliotan kontatuko, baizik eta kalorietan, horiek dira nire estatistikak. 3.000 kaloria inguru, Estatu Batuar batek 230.000 kaloria kontsumitzen ditu gaur egun batez beste. Beraz, ikus dezakezuenez, hor aldaketa jauzi handia egonda, eta horrek arazoa sortuko digu etorkizunean. Pertsona, munduko pertsona guztiok ezin dute Estatu Batuarrek bezala kontsumitzen jarraitu. Beste aldetik, historian zehar, armen almen hilgarria ere areagotu da. Hori ere konstantea da eta hala jarraituko du izaten. Hirugarrenik, eskuragarri dugun informazioa ere areagotu da. Eta informazio hori zabaltzeko abiadura ere bai. Eta azkenik hirien tamaina ere handitu egin da. Ildo horiek hala jarraituko dute eta beraz kontuan izan behar ditugu. Pero desde el punto de vista... Baina alderdi sozialari erreparatuz gero, orduan zirugabetasun handiagoa sortzen zaigu. Alde batetik, gizarteek aurrera egin dute etikoki, eta neur ditzakegun gauza guztietan hobekuntza ikus dezakegu. Gehiago bizi gara, eskubideak errespetatzen ditugu, berdintasuna ere badago, baina egia da arazoak ere badaudela, bizi maila, hezkuntza maila, elementu horiek hobera egin dute. Baina, noizean behin, periodikoki kolapsoak, kolapso izugarriak gertatzen dira. Nik 20. mendean egon diren kolapsoak ikertu nituen, bi mundu gerra, genozidoak ere bai, Armeniakotik hasi eta Jugoslaviakora, beste hainbeste tartean, goseteak ere egon dira, bi gosete larri politikoki eraginak, Ukraniakoa eta Txinakoa, eta 50.000 milioi pertsona baino gehiago hil dira horregatik. Eta gerrarako teknika izugarriak errepikatzen dira, adibidez emakumeen bortxaketa masiboa, 20. mendean zehar errepikatu izan da. Eta beraz, bai, etikoki aurrera egin dugu, baina noizean behin etete larriak egon dira. Eta hori ikasi behar dugu nola gertatzen den, gertatzea ekiditeko berriro. Bigarren puntu bat, zera da, botereak edatzeko joera du. Botereak ez du frenatzeko edo mugatzeko sistemarik. Eta hori kanpotik sortu behar dugu. Beraz, guk egin beharrekoa, zera da, konturatzea, gizartean konpentsatzeko botere bat egon behar dela. Ez da politikoak zitalak direlako, baizik eta boterearen egiturak sesgo pertzepzioak eta emozionalak sortzen ditulako, eta horrek perspektiba galtzea eragiten du.
Beraz, inguruan ez badugu kontra botere hori, hau da gizarte zibila prestatzen, botereak edatzeko joera hartzen du. Eta boterea gehiegizkoa izan daiteke. Guztiok entzungo zenuten, esaldi famoso, famoso bat, botere absolutuak absolutuki zitaltzen du. Katoliko praktikantea zen, politikari hau, eta botereari buruz ari zenean, aita santuen botereari buruz ari zen, ez botere orokorrari buruz. Aita santuen botereek ere, esaten zuenez, norbait boterera iristen denean perspektiba aldatzen dutelako. Eta hori zitala denez, errekonozitu behar dugu politikoek ere ikusi behar dute, eta gizarte zibilak ere ikusi beharra du hori. Mundua berdinagoa edo desberdinagoa izateko aukera. Teknologia berriak sortu zirenean, lehen hackerrak eroak ziren, informatika izugarri gustatzen zitzaien. Eta erabat ziur zuten teknologia berriek azkenik berdintasuna sortuko zutela munduan. Orain bai, iritsiko ginela ezagutzaren demokratizaziora. Hori pentsatzen zuten, baina ez da hala izan. Boterea kontzentratu egin dute, eta hau imagina ezina zen lehen. Beraz, ez dakigu nola joango diren. Ez dakigu teknologia horien singulartasuna aipatu duan moduan nora iritsiko den. Arrakala sozial izugarria sor dezakete. Sarbidea dutenek, teknologia horietarako sarbidea dutenak, ilezkorrak izango omen dira, hori diote singularitatearen guruek edo buruek. Eta sarbide hori gabe bizi direnak ez dakigu nola amaituko duten. Lan berriaren adibidea jarriko dut. Amazon. Amazon enpresa hibridoa da eta adibidetzat hartu beharko genuke. Teknologikoki oso sofistikatua da, baina paketea bizikletan doan rider batek ematen dizu. Beraz, enpresa horrek bi buru ditu. Teknologia altuko enpresa bada alde batetik, baina aldi berean kalitate baxuko enplegu masiboko enpresare bada. Eta kontu hori ez badakigun maneia zen, ziurrenik horrelakoa izango da etorkizuna. Mundua erabat desberdina izango da eta ez da berdintasunik egongo. Azkenik mundu demokratikoa edo autoritarioa. Ba, ni oso kezkatuta nago, egia esan. Eta Skinnerren arrakasta, deitzen dionik, honi Skinner, psikologia kondusistaren patriarka handia izan zen, eta teoria psikologikoa hau oso diktatoriala izan zen. 20 urtean zehar egontzen indarrean, eta printzipio oso erraza du. Sariak edo zigorrak emateko aukera duen pertsona horrek, ezartzen du nolako izango den pertsoneun portaera. Eta bai, horrek usuekin funtzionatzen du, Skinnerrek usuekin lan egiten zuelako, baina ez pertsonekin. Baina, hori ez dala, izan ere, gauzak inposatzen ari dira, teknologia berriak gauzak inposatzen ari dira. Aldaketa txiki bat egon da, mugikorraren teknologian, ez egon garrantziarik eman garai hartan, bazirudielako marketing truku bat zela, Facebookeko lehendakariak edo zuzendariak esan zuen hori, eta like botoia txertatzea izan zen. Like botoiak sumisio orokortua sortu du mugikorren erabiltzaileetan. Mundu guztia ari delako sari txiki horien bila. Eta hori Skinner hutsa da. Skinnerrek usoekin egiten zuena, zera da, sari txiki batzuk eman, teknologiak erabiltzaileekin egiten duena, gauza bera da, like txiki, sari txiki horiek eman, eta batzuek hil ere egingo lukete like bat lortzearen. Eta etorkizunean, gure ikasleek ikusi beharko duten proposamen teknologiko hori oso ondo eraikia dago. Teknologikoki oso oinarri sendoak ditu. Jende oso azkarra delako.
Eta hori da, Txina egiten ari den proposamen politikoa. Txinaren arazoa ez da teknologia potentzia handia izatea, edo ekonomikoki ere handia izatea. Baizik eta potentzia ideologiko handia izan nahi du. Eta ondo egituratutako arazo bat aurkezten ari zaigu. Mendebaldeko mundua, bere demokrazian pentsatzean, nahastu egin da, hankaz hartu du, eta lehen baliotzat askatasuna jarri du. Eta askatasunak ez du askotarako balio. Eta guk Txinan konfuzionismori jarraituz ez dugu askatasuna jarri, baizik eta harmonia jarri dugu, justizia jarri dugu. Beraz, aukeratu dezakezue, ez alda hori guk lortu nahi genuena. Lortuz gero, berdin du, kontua lortzea da. Eta horretarako kreditu sozial sistema sendo bat dute. Pertsona bakoitzak bere fitxa du, puntu kuadernoa balitz bezala. Gauzak ondo egin baditu puntuak jarri eta gaizki egiten baditu puntuak kenduko dizkiote. Eta estatuari zerbitzu bat eskatzerakoan puntu kuaderno hori azertuko zaie. Ez zuk ez duzu eskubiderik, ez arelako hiritar zuzena eta zintzoa izan. Beraz, zigor eta sari sistema horren bitartez lortuko dute hiritar zintzoak izatea askeak ez diren arren. Baina egia da gure askatasuna supermerkatuko askatasuna dela. Zer esan nahi du honek? Guri iruditzen zaigu supermerkatu batean sartzean askeak garela, produktu asko aukera ditzakegulako, baina bai supermerkatuaren barruan. Beraz, supermerkatuko askatasuna da, vigilatutako askatasuna. Zer egin dezakegu honekin? Alde batetik, bi alderdi horiek uztartu behar ditugu. Teknologia autonomoez ari garenean ez dira autonomoak. Hau ere supermerkatuko askatasuna da. Makina horiek, bai, autonomoak dira, baina guk eman diegun marko edo testuinguruaren barruan. Nik Tim Harris entzunion hau esaten, teknologoa izan da, konpainia handietan, eta esaten zuen, ez ahaztu pantaila bakoitzaren atzean, mila pertsona oso inteligente, oso azkar daudela, zuk pantailarekin haiek nahi dutena egiten saiatzen. Beraz, ikusi behar dugu, teknologia erabiltzaile konplexu horretan, osotasun bakarra dagoela. Beraz, bi alderdiak bateratu eta elkarrekin ikusi behar ditugu. Beraz, teknologia berrietan zertarako erabiltzen den ikusi behar dugu. Orain arte adibidez, adimen artifizialeko sistema guztiak erabiltzen ari dira kontrola gehitzeko edo automatizazioa gehitzeko, eta ez dugu hori behar. Behar duguna da, jakitea nola erabiltzakegun adimen artifiziala, guk dauzkagun aukera gehitzeko, baina ez aukerak ordezkatzeko. Ez dugu inorku ordezkatzerik nahi. Aukerak gehitzea nahi dugu. Eta beraz, ikusi behar dugu nola lortu hori. Nola lortu teknologiek gure aukerak gehitzea eta ez gu mugatzea. Hori da ni egiten saietzaren naizena Zentauro proiektuaren bidez. Pentsatu behar dugu nola lotu alditugun gure ikasleengan bi ahalmen horiek. Teknologiak ematen dizkigun ahalmenak, baina teknologiak gure ahalmenak gehitzen ditu era benetan harrigarri batean. Beraz, ikus dezagun. Bizka bat atxera joko dut, esten ari garenean zeintzuk dira hezkuntzaren helburuak? Ba, hiru dira, betikoak. Gure ikasleen talentua garatzea denetarako, lan mundurako prestatu behar ditugu, eta hiritarronak sortu behar ditugu, eta hiru gauzak aldi berean, eta puntu bat kentzen badugu, ba zerbait faltako zaigu. Hezkuntzari zerbait faltako zaio. Eta hori zertarako, ba denok nahi dugunarako, ba prestatu behar ditugu, aukera gehiago izan ditzaten zoriontsu izateko, zorion publikoan parte hartuz. Hori baitzen ilustrazioaren helburu handia. Zorion publikoa sortzea eta zorion hori edatzea denok euren proiektu propioak osatzeko
alik eta aukera honenekin. Eta nola egingo dugu hori? Ba, egin dezakegu. Ziur gaude etorkizunak zerbait aurkeztuko digula, eta zerbait ondo jakin dezakegu, eta zera da. Aprobetxatzen dut teknika enpresak egiten ari dena zoriontzeko, Jorgeari Balori eskerrak eman dizkiot, duela urte askoz, baimentzen badit euren kurtsoak jarraitzea. Hitz egin behar da zelatatzeari buruz. Alerta egon behar dugu. Gehiago jakin behar dugu. Gauza asko jakin behar ditugu. Eta nola egiten da hori? Ba, nik momentu honetan dauden radiazio guztiak ikusi nahiko banitu, zer egingo nuke? Ba, antena asko sortu frekuentzia ezberdinekin. Badago radiazio pila bat hemen, baina nik pizkatxo bat baino ez dut antzematen. Rango akustikoa eta ikusmen rangoa, baina ezer gutxi gehiago. Antena gutxi edo antenasko jartzen baditut, eta hori egin behar dugu antenasko jarri, ba orduan aldaketak ikusiko ditugu. Gertatzen ari diren aldaketak, ea zer gertatu denea, zer aldatu denea, nola ezberdin du ditzakegun gauza garrantzitsuak ez dinenerekiko. Hori da egin behar dugun gauzetariko bat. Ban, zer aurkituko duzue? Edo zer aurkituko dute gure ikasleek? Ba bueno, arazoekin. Eta arazoak maila guztietan. Arazoak maila pertsonalan, lanean, politikan, akademikoki. Denok daukagu helburu pedagogiko didaktiko bat oso argia. Zer egin behar dugu? Ba, arazoak ebazten lagundu. Arazoak ebazten erakutsi. Uste genuen arazoak utxek bere metodologia berezia zeukala, baina orain ikusten dugu ezetz badagoela metodologia orokor bat. Eta hori ikaslei transmititu alzaiela. Ea zer lortzen dugun, hasieratik, eta ea kapasazaren zuk zure arazoak konpontzeko. Horri nik inteligentzia resolutiboa deitzen diot, eta hitz hori asko gustuko dut, ba aukerak bilatzen direlako eta soluzioak bilatzen direlako, eta ikaslek euren autonomia garatzen dutelako. Beraz, gure ikasleak sendotu behar ditugu bideo honetik. Eta gero badago grazia egiten dit gauza bat. Ez dakit Euskal Herrian erabiltzen dut, baina Madrilen manitas hitza erabiltzen da, edo trebea bezalako hitza, trebetxoa. Eta trebetxoa edo manitas honek badu garapena edo badu ahalmena dena konpontzeko. Arazo bat jartzen diozu eta arazo hori konpondu egingo du. Nik bi manitas izan ditut nirekin lanean eta oso argiak dira, pila bat gauza egiten dituzte. Eta zerbait galdetzen nionean bati, esaten txean, bueno, egongo da soluzioaren bat, irtenbideren bat. Eta bi egun geroago esaten txean, bai, aurkitu dut irtenbidea. Beraz, zer zeukan pertsona honek? Bide batez, ba, lehen hezkuntza baino ez zuen ikasi. Talentu aldi batekoa izan zen, eta esan txean hori. Beraz, ba, gauza batzuk ba, zehazten baditugu, gure hezkuntza sisteman barneratu ahal izango ditugu. Lehenik eta behin, arazoak konpontzea kreatiboa aktibitatearekin zerikusia duela. Kreatiboak diren guztiek arazoak konpondu behar dituzte. Zein da ezberdintasuna? Arazo berriak konpontzen dituztela, ala arazo zaharrak konpontzen dituztela modu berrian, baina kreatibitatea beti da erantzuna. Hortaz, ba, kategoria zabalagoa da. Badakigu jarrera pertsonala dela, badaude horrelako pertsonak, eta gero badaude ba, ikasi behar dituzten ahalmenak. Baina niri asko interesatzen zait, zer egin behar dugun gure ikasleekin.
pertsona hauek sortu behar ditugu. Irtenbideak bilatzen dituzten pertsonak. Arazoak dituztenean, pertsonek bi jarrera dituzte. Bata da, jarrera aktiboa, ea konpontzen dudan, eta bestea da, jarrera pasiboa. Ea zer egiten dudan, arazoni aurrez egiteko zergatik, beldurra edo nagitasuna daukadalako. Edo aldaketak urduritasuna sortzen duelako. Beraz, ikusi behar dugu, ba, gure ikasketen bidez, nola lortu pertsona hauek sortzea. Ekiten duten pertsonak, aukerak eta soluzioak bilatzen dituzten pertsonak, ez kesatzen diren pertsonak, hori baita kontrako jarrera. Kesatzeak ez du ezertarako balio. Zergatik? Kesatzea ez delako arazo bat onartzea. Arazo bat onartzea da, kexa horri nik formatu kognitibo adina ematen diodanean esateko, bai, irtenbide bat bilatzen ari naiz, eta horrela formulatzen ez badut kexan busatuta geratuko naiz. Eta kexa pasibitate mota bat da, ni hemen geratuko naiz. Hortaz ikusten ari garen zerbait gertatzen da gure gazteengan. Martin Schelling izeneko psikologo handi batek esaten zuen, eta sortzen da impotentzia, ikasitako impotentzia sentimendu bat. Hau da, bai, nik badaukat ezer egin ezin dezakedanaren kontzientzia. Beraz, profesia prozesuak dira eta bete egiten dira. Ikasle batek izaten duenean nik ezin dut ezer egin, edo nik ez dakit arazo hau konpontzen, orduan ziur ez duela konponduko. Beraz, ba, ziklo hori alderantzikatu behar dugu, zer egin behar dugu. Gure ikasle askok hezkuntza prozesutik, kontzientziarekin irten beharrean ba kontrako egin dugu. Ez dute esan behar zertarako ez duten balio, baizik eta zertarako balio duten. Eta jakin dezaten zertarako balio duten eta zer realmen daukaten. Eta zeintzuk dira horrelako pertsona baten ezaugarriak? Aktiboak direla. Pasibitateak ez ditu arazoak konpontzek. Pasibitateak kronifikatu egiten ditu arazoak, errotzen ditu. Hezkuntza pasibitatea Espainian, argi dago, ez dugu hezkuntza planik lortu, ez dugu itunik izan hor, zergatik pasibitateagatik, eta kexekin jarraitzen dugu etengabe. Gure 40 urteko kexak eta gaur egungoak berdinak dira. Ezin ditu, ez ditugu konpondu, kronifikatu egin ditugu arazoiek, errotu egin ditugu. Zergatik hiru mendetan ezin dira nazionalismoen arazo konpondu izan, pasibitateagatik. Inork ez du esanea, zer dugu eta zer egin daiteke. Ez, nik ez daukat etxai bat. Lagun eta etxai dialektika planteatzen denean, ba, kontua da norbait desagerraraztea eta hortik ez da bidea. Arazoa daukagu, ba, ea zer egin dezakegun konpontzeko. Nik ez dut zu desagertzen nahi, nik nahi dut zurekin batera arazoa konpontza. Beraz, ba, bi, jarrera hori soluzioak bilatzearen jarrera da. Da. Ezin da realitatea inposatu. Gero eraginkortasun sentimendu bat dago. Ikasleak konturatu behar dira euren abantailez eta euren gaitasunez. Euren potentzialaz. Ausartak izan behar dira bestalde. Zergatik koldartasuna oso txarra delako guztiontzat. Koldartasunak ekiditen digulako gauzak egitea. Eta pila bat arazo konpontzea. Zenbatetan ez ditugu arazo konpontu ez garelako ausartu. Bestalde resistentzia dago, esfortzua egitea. Ara, irtenbideak bilatzea zaila da, eta resistentzia behar da. Gero badago learnability, ikasteko ahalmena. Enpresa guztiek bilatzen dute. Ematen dugun formakuntza zaharkituta dago, edo zaharkituta gelditzen da. Eta beraz behar duguna da gure ikasleek, gero langileak izango diren ikasleek, ikasteko desioa izatea. Eta azkar ikasteko ikasiali izate, eta hori entrenamenduaren bidez egiten da. Ikasleak konbentzitu egin behar ditugu, bizitza osoan zehar ikasi behar dutenaz. Azkenik, lankidetza dago. Arazoak ez direlako banan-banan etortzen, eta ezin direlako isolatuta konpondu, komplexuak direlako. Boeing 747 hegazkinak 3 milioi pieza ditu. Oso zaila da pieza horiek bateratzea, baina egiten dute. Pertsona askok elkarrekin. Beraz, ba, pieza
giza pieza horiek batera jartzen baditugu, hobeto konponduko ditugu arazoak. Eta zeintzuk dira beharrezko almenak? Ba, hauexek dira, argi ikus daiteke. Puntu hauetariko bakoitzan ikus dezakegu zer behar dugun. Arazoak identifikatu behar ditugu. Ondo identifikatu behar ditugu. Izan ere, identifikazioan erratzen baldin bagara, existitzen ez diren arazoak konponduko ditugu edo gaizki konponduko ditugu. 19. mendearen amaieran, Londresen izurrite handi bat izan zen. Ginebraren eromena, mundu guztia mozkortzen zen Ginebrarekin. Eta hori kentzea oso zaila izan zen. Alkoholaren aurkako planekin kentzen zaitu zen eta etxuen funtzionatu. Zergatik, ba horrek aurreko zerbait sortu zuelako. Ba, lehen zegoen miseria eta baldintza txarrak. Azkenean, ba, soluzio bakarra, etzen hori izan. Arazoa bizi baldintzetan zegoen, ez alkoholean bertan. Nik askotan egon naiz, ba, mendekotasunak tratatzen, eta nik esaten dut beti. Drogak ez dira arazo bat. Drogak dira irtenbide txar bat arazo bati. Beraz, ba, bilatu dugu zein den arazoa. Bigarren puntua da irtenbideak bilatu. Eta horrek esan nahi du ikustea zer irtenbide dauden eta aukerekin oso erne egotea. Horrela, aukerarik onen aukeratzeko. Eta gero badago beste hirugarren puntu bat, praktikan jartzea. Irtenbideak ezin dira soilik bilatu. Irtenbideak praktikan jarri behar dira eta nola bilatu behar da. Stanforden lan egiten zuen kuñatu batek esaten zuen politikak bilatzen ari garela, Fukuyamak esaten zuen, ba, arazoa konpondu behar direla, baina askotan ez dakigulako. Zergatik, ba, ikaslek talentu praktiko izugarria daukatelako, ideia onak dituzue eta gainera praktikan jartzen dituzue. Eta hori da ebaluazio irizpidea politika pedagogikoan. Eta bueno, nik honekin bukatuko dut. Badago Antoine de Saint-Exupéryren esaldi bat, eta niri iruditzen zait oso adierazgarria. Guk ezin izango ditugu gure ikasleen arazoak konpondu ez dakigulako zein arazo diren. Baina, ba, indar afektiboak, sozialak, politikoak martxan jarri behar ditugu, eta hor utzi behar diegu. Eta haiek ja arazoak konpondu egingo dituzte euren kabuz. Eta hori da esan nahi nuen guztia, eskerrik asko.